Zozketan arabera lehenengo taldea, Gabiri Sprint B. Mikel Asura Barrena, Gorka Maiz eta Oierro Jarride. Bigarren taldea zozketan arabera, Potato Barria, Ricardo González de Brana, Asier Otamendi eta Serapio López. Eta hirugarren lekun, Udanako Kurbak, Ulises Galdós, Asier Iriondo eta Gorka Azkarate. Saioa epaitzen Uxue Fernandez eta Gorka Janguren egongo dira. Eta hasiera emateko agurrekin hasiko gea. Gabiri Sprint B. Kaixo lagun guztiak era bertso zainak, eta errarako prest dauzkagu mingainak, hemen hizketan esan behar dira oinak, desberdinak behar dira oinak, guk bertxotan puztuko izkiegu zainak. Aurten martxon bertxoan zenbat aldaketa, goitik bera aldatu dute lehiaketa, zenbat aldrebeskeri, zenbat berriketa, aldaketa euren errezeta, bestela ezin zuten gure kontraeta. Arabatik onaino txapelaren bila, beldurrik ez diegu hau jakin dadila, gure arrautzak eta hauen kilopila, piparrak ta perejila, latzain dezakegu lur sagarropila. Zeiru artista talde bere baten, favorito garbiak omen dira aurten, baino gaztetxeko giron, ez ditut ikusten, behintzan ere usten, euren amak ez baidie joaten uzten. Osteunetan gelditzen gea kantatzeko, edo importantegoa majo afaltzeko, zenbat kantatu degun hemen azaltzeko, gaztaia bertsoen ordeko. Kilo bat galdu dugu bertso bakoitzeko. Aurkeztu gabe ezin gelditu inola. Aurkeztu gabe ezin gelditu inola, jakinda hemen giro ederran dagola, naiz asko aldatu dan joder komo mola, esan nahi genuke hola, disfruta ezazue gure rock and rolla. Agur Jesusen ama, zeruetako lora, hiru kardinal gatoz gaur zure ondora. Erromako bidean pausatuz denpora, inspirazio bila gatoz eskiora, inspirazio bila gatoz eskiora. Erromatikan ona badago aldea, horregatikan gatoz oraingo taldea. Hemen aurkitzen baita fedean klabea,
igartu beiten eingo dugu konklabea. Igartu beiten eingo dugu konklabea. Hau dago hurbilago, zerutik jarria, ta fedea izan bedi ongi etorria. Hau izendatzen dugu Kriston baserria, eta Vatikanoko egoitza berria. Eta Vatikanoko egoitza berria. Hainbat ere hemen bildu da elkarrekin, zerura joatean zaila dute behin ipin, beren alde otoiz nahi dugu egin, Ratzinger erruki izan hauekin. Ratzingerren esanak eta bere ekintza batzutan izan dira oso bortitzak, hala ere oraintze ikusiz bekatu hitzak. Hemen dauzkat eskutan orain San Pedroren zeruetako giltzak. San Pedro horrezen zeruetako giltzak. Monastegian hiru kardenalok badugu nahiko ganga, priora hor lehen, prefektoa ondoren, eta maiordomoa goren. Priora beti ondo janda, prefektoa ondo edanda, eta maior monoa bi gauzak ondo eginda. Orinemus, orinemus. Hare Krishna, Hare Hare, kardinalak hemen gare. Hare Rama, Hare Hare, Virginia dau gure alde. Kiskitzara erromerira, doaz hauek elkarrekin. Akelarre aiten dute orgoian satanasekin. Hare Krishna, Hare Hare, kardinalak hemen gare. Hare Rama, Hare Hare, Virginia dau gure
alde. Utxiak elar ta kontuak, utxiak elar ta kontuak, gu hemen gera delako, jainkoak aukeratuak. Are Krishna, are, kardinalak hemen gare, are Rama, are, Virginia dau gure alde. Inguru hontan ez egoen, ez osegu ta ez pake, jangoikorik ez egoen, gu ona etorri arte. Are Krishna, are, iruk kardinalak hemen gare, are Rama, are, Virginia dau gure alde. Oiko jaunak agindu du, hemen azken juizioa, beste haueri emateko, guk estrema huizioa. Are Krishna, are, kardinalak hemen gare, are Rama, are, Virginia dau gure alde. Estremauzioa emanik, haueri beguk bere ala, enbalsamauko dituzte, txabezura ze bezala. Are Krishna, are, kardinalak hemen gare, are Rama, are, Virginia dau gure alde. Berdin federik gabea, edo eta fededuna, sinisten hasiak gara, sinistatzen ez duguna. Are Krishna, are, kardinalak hemen gare, are Rama, are, Virginia dau gure alde. Aiara barrak bertxotan eta fede kontuan, jefeak ta gabirida nazio handi bat eta gu berriz gafeak. Apala-palaku milak ta erdimeke trefeak, eskerrak piztu egiten gaiun kafeina ipeko kafeak. Berriro ere mentxe gatoz, bertsozaleen kabira, legazpioñatik kabiri urretxu, denontzat dago kabida. Zortziko handi bat aukeratuta, hemen plazaren erdira, agurra behintzat osatu dugu hiri ondoren neurrira. Lehenengo aldiz nator kantatzen, ausartzen naiz esatera, barruan dudan guztiatitan, beharko dut oin atera. Ea gaurkoan pasatzen dugun guztiok ondo batera.
Besterik gabe isilduko naiz, baina urretxu aurrera. Jadanik ate joka, daukagu korrika. Gabiriko atea ez dauke itxita, Eta euskaldun denok bertan dugu zita. Ni behintzat hasi neike antxe garrasika. batzuk hartu ohi dute korrika harrika. Ni ez naiz geldituko behintzat eserita. Nik oraindikan ez dut harakoan zita. Askotan egoten naiz neu ere etxita. Urretxutik kanbera dago elosita. Harritu egin naiz ni hori ikusita. Antxe errenon ere aurreneko pipa. Nik bertara joateko badaukat irrika. Jadanik ian orain egin dut zirrista. Antxe ibiltzen nintzen neu ere ostika. Han bota dezakezu sekulako tripa. Korrika beti izan da niretzat polita. Arrantzan ibiltzen da amu eta pita. Zumai aldera bera joaten da aldika. Eta horrela denok gabiltza zirika. Atetzat gustatzen eri politika. Irlandara joan zaite, ta edan han pinta. Ez dut ulertu aizu mesedez, ez dut ulertu aizu orain errepika. Zuka egin dezakezu ta bestela ika. Behiak gorriak batzuk ta bestiak pinta. Hementxe dugu gaur kristonika mika. Rimak ekarri ditutanak ikasita. Eta alboko hauek jotake zirika. Nik hasi behar dut oin seguru korrika. Ariketa hau da gai baten ingurun koplaka, baina ez dago ordenik eta berzein gailentzen dan. Nahi dezuen txandan eta nahi dezuen beste kopla. Eta gaia da, oain dala gutxi bakizue Gabirin rally sprinta izan dela, hortarako entrenau zabiltaten 3 pilotu izango zeate. Rally esprinta hortxe dagota deu entrenatu beharra. Kotxe kaskarra daukagu 3 hori da pena bakarra. Oierre kristoren golfa dauka, eskatu beharko zaio. Ata goiti bidean eingo det entrenatzeko lausaio. Azkarregi zoaz eta mutil dagoneko da nahikoa. Buruan jantziote duzuzuk, beharko duzun kaskoa. Azkarate oraindik dabilek, bere sesioan gizajoa ez da kontura oraindik kontrako direkzioa. Eta orain pertsonik eta egin, ez du ezertxore ikusiko, betaurreko txarroiekin. Betaurrekoak enduko ditu ta jantziko det kaskoa. Ta zu Ricardo sortuko dezu sekulako ataskoa. Baina Hauekin orain txenen, hemen ari naiz harritzen. Ricardoi burua handi horretan kaskoik ez zaio gabiltzen. Baina burua gogorra daukat, ez aitain erreza utxiko.
eta irabazlea izango naiz horretan behin da betiko. Esprinta hasi behar da, ta helmuga marran gaude. Ricardo Kat patxaranak inda torta hori ez alda grabe. Patxaranak inda torta horregatik hartu beharko da, bere kotxe hori aitza. Ricardo ere ez da isiltzen, nolako putadea, kotxen ibiltzeko pasa zaizu aizak lagun edadea. Eroni hartzeare inondik ere menpean, ez naizelako inoiz iziltzen, ez da ere urpean. Baina berriro kanta dezazun iritsiko zaizun. Hauko da. Bi bertso osatu beharko dituzue puntu erdika. Lehenengo txandan batek galdetuta bestek erantzun, eta gero alderantziz. Eta zuentzako egoera hauxe da. Aizkorriko maratoian parte hartzen aizeate. Oraindik oso urruti ikusten dezue Zegamako herrie. Hau trantzea daukaguna, txarra dugu egoeran, gora baino gustorago, nola juten aizen beran. Ta ikusten deanez zu ere bai, beti zoatze aurreran. Biok nahiko igual gabiltz, helduko algaren galderan. Noizko ailatu aizkorri, badago usteko aukeran. Nola iritsi muin horren, nola baiteko gaineran. Hori zan lehenago egin, bagenu joan etxeran. Ez da ederra gaurkoan, guk daukagun bukaeran.